Datorren astien, aste azkenian, maiatzaren 10ean, hemen, Generitza Eskolan, badugu adozinuaren inguruko saio bat. Egongo gara horretaz goizuzua, berbaiten, entzuten, azaltzen eta denon artien ikasten. Eukiko dugu profesional baten aurkezpena, Jose Luis Marrodan. Ondorren bigarrenik, gehu azalduko dugu, egin dugun dokumentutxo bat orientabideekin eskolako profesionelen dako. Atzeden aldia ondoren, izango dugu gauza praktiko bat, Zarauzko Berritzeguneko aholkulari batzuk prestatu dute arrea plana eta gauza praktikoak. Eta bukatzeko, agente desberdinen iritzia, asmoak, esperientzia kontatzeko mainguru bat izango dugu. Nik uste dut eskola komunitatean irakasle guztiendako, profesional guztiendako tutore, konsultore, orientatzaile, ikasketa buru, zuzendari, berritzeguneko aholkulariak, laguntza zerbitzutako jendia, denendako. Doakoa da eta hemen agertzen den linkean sartu eta izena eman, besterik ez. Disfrutatuko dugu, ilusio osoz antolatu dugu eta espero dugu danok elkarren artean asko ikastea. Mila esker.